Durangoko azoka zuzenean 11an azaroaren 7tik 11ara. Hautsenearen disko aurkezpen kontzertuak, azoka telebista saioa, gurean gaur berezia, azoka 24 orduz. Jarraitu telebistan zein sare sozialetan. Euskal Kulturaren plaza bueltan da. Durangoko azokaren ateak ireki dira dagoeneko eta Euskal Kulturaren estanda bizitzeko prest dira kulturzaleak. Azken 2 urteetako gora beren ondoren, pandemia aurreko itxura berreskuratzeko erronka izango du aurrez aurre igandera bitartean. Musikaren euskarri fisikoen krisiak eta prezioen igoerak eragindako ziurgabetasunari ere erantzun beharko dio aurtengoak. Kaixo guztioi eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. Abenduak 6 ditu gaur, asteazkena da, eta ikusi dituzuen ez azokaren unibertso osoa itzuli da gaurkoan, laguntzarrekin egingo diren topaketak, gaur landako gunera korrika sartu diren milaka ikasle, sinaduraren bilaketa hori, idazle edo musikari gustokoenen argazkia eta kontsurtetarako eta eguneko eta gaueko planak ere. Pandemiak eragindako murrizketak amaitu dira eta aurtengo Durangoko azoka normaltasunera itzuli da. Bertan da Amaka Telebistako lantaldea, Aiara de Urreta, konta iguzu, zer moduzko giroa izan da lehen ordu hauetan? 10 herrietan ateak ireki ditu Durangoko azoka eta ikusten duzuen bezala lehertzear dago. Gaur lehenengo eguna izan da, ikasle goiza izan da. Eta aurreko 2 urteetan ez bezala aurten bai, aurten ikasle goiza berreskuratu du azokak. Eta gazteak eta nerabeak ikusten ditugu batez ere, musukoak eta aforo mugatuak alde batera utzi ditu azokak, eta jendearen ilusioa eta kultur grina berreskuratu du sortzaileen plazak. Ikusi duzu iritsi da eguna, itzuli da normaltasunez Durangoko azoka eta aurten bai osoa izango da 57. ekitaldia. Gaur hasita igandera bitartean, milaka lagun elkartuko dira bertan, sortzaileek aurkeztuko dituzten 930 nobedadeak ezagutzeko eta antolatu dituzten 250 kultur ekitaldiez gozatzeko besteak beste. Aiara, egitarau zabala egunotarako, ezta? Estanda hasi da, 57. Durangoko azoka bueltan da, eta abenduaren 7tik 11ara bitartean ospatuko da. Pandemia aurreko itxura berreskuratuko du azokak 2 urteren ostean. Erronka handia du sortzaileen plazak, musikaren euskarri fisikoak eragindako krisiari eta prezioen igoerak eragindako ziurgabetasun egoerari erantzun beharko baitio Durangoko azokak eta 930 nobedadekin ateak ireki ditu azokak. Gainera, 5 gune izango ditu aurreko edizioetan bezala. Sugar, ganbara, eszenatokia, ahotzenea, irudimena eta kabia. Eta guzti horiek indar betean itzuliko dira. 250 ekitaldietako programazioarekin itzuliko baitira gune horiek Gerediaga elkarteak antolatuta. Izan ere, azoka saltoki bat baino gehiago bada. Kultur sortzaileen plaza da. Kultur estanda da azoka. Euskal Kulturaren plaza bueltan da betiko formatuan. Durangoko azoka birtuala gogoz baztertu dugu.
liburuak ukitu, diskoak sinatu eta sortzaileekin hitz egin. Horiek dira azokaren ezaugarri nagusienak. Pozik gatoz, 2 urteren ondoren aurtengoan Durangoko azokaren estanda biziko dugulako. Bai, estanda. Euskal kulturaren estanda, sorkuntzaren eta jaiaren estanda. Durango osotik eta Euskal Herri osora zabalduko den estanda. Abenduaren 7 lehertu eta 11 arte iraungo duen estanda. Aurten 57. edizioa ospatzen da eta pandemia aurreko datuetara itzuliko da. Izan ere 258 erakusmai daude. Gainera 953 nobedadea aurkeztuko dira egun hauetan, gehienak liburuak, 700 hain zuzen ere. Berritasun artean, aipagarriena da espazioaren antolaketa. Edizio honetan musikak bere esparru propioa izango du. Musika plaza bertako estandetan QR kodeak izango dira. Bizitariek diskoen karatulaz gain, lan horren abestiak entzuna ahal izango dute. Pixkat, bai musika, bai kultura, orokorrean sortarazten nigun sensazio hori, ez? Imaginazioarena, ingles ez deitzen den mind-blowing hori, ez? Pelikula bat ikusten duzunean edo. Gainera, 5 egun hauetan, etenik gabeko zuzenekoa eskainiko du Amaikak Durangoko azoka egunetan eta mundu zabalean jarraitzeko aukera izango da Smart TV-ko aplikazioari, webguneko zuzenekoari eta lurreko telebista digitaleko seinaleari esker. Gaueko prime timean kontzertu esanguratsuenak eskainiko ditu Amaikak eta talde ezagunen emanaldiak berreskuratuko dira gaueko prime timean. Ikusten duzu Durangoko azoka martxan da dagoeneko eta igandera bitartean Amaika telebistak zuzenean emango du Durangoko azokaren berri 24 orduz etenik gabeko zuzenekoa hain zuzen ere. Egunotan mundu zabalean jarraitzeko aukera ere izango da, gogoratu Smart TV-ko aplikazioari esker, webguneko zuzenekoari esker ere nola ez, eta lurreko telebista digitaleko seinaleari esker ere bai. Kultur estanda Amaika telebistarekin batera bizitzeko aukera izango duzue. Etenik gabeko zuzenekoa eskainiko du Amaika telebistak Durangoko azokako egunetan. Eta mundu zabalean jarraitzeko aukera izango duzue Smart TV-ko aplikazioari, webuneko zuzenekoari eta lurreko telebistako seinale digitalari esker. Beraz, uzarta bazara badakizu estanda egin Amaika telebistarekin. Kultura aktualitatea, elkarrizketak, ahotzeneako zuzenekoak eta askoz gehiago Amaika telebistan. Beraz, Amaika piztu. Geldiazinak izan ginen, izari eskorra zeruan, maite genuena egiten, bihuztu ginen gau bakoitzean. Argiak itzal izan arren, sua mantentzen ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu eztanda. Egingo dugu eztanda. Ezinak izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taulagan. Badazpada, odainik ez baldin baduzue ekitaldien berri, ezer ez galtzeko adi egon igandera bitartean izango den programazioari. Dugu eztanda. Geldi ezinak izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainean. Ekaitz azpian izan arren, sua berpizten ari gara, eta laster gure azken gaua
dugu estanda. Gitara Zabal horretatik besteak beste gaur arratsaldean Ahotsenean Kepa Junkera trikitilari bizkaitarrak bere ibilbide profesionala iruditan jasotzen duen liburua aurkeztuko du. Berpiztu izenburua du eta musikari gisa lehen urratsak eman zituenetik 2018 arteko bidea azaltzen da lan horretan. Eta musika alorrean urteak dakarren nobedadeen artean dago Entol Sarmiento talde arabarraren azken diskoa, Guretzat izenekoa. Taldeak eska eta rock soinuak atzean utzi eta rumba eta reggaetoia bezalako doinu berriak bilatu ditu disko berri honetan. Besteak beste, Einaute Lorrieta eta Dupla arabar bikotearekin kolaborazioak egin ditu Guretzat diskoan, eta nola ez, Durangoko azokan bertan izango dira 7tik 11 diskoak sinatzen eta bere musika zabaltzen ere. Guretzat diskoak musika estilo berria eskaintzen du. ETS taldeak eska eta rock soinuak alde batera utzi dituzte eta apustu berria egin dute azkeneko lan honetan. Rumba eta reggaetoia entzungo ditugu aurkeztutako 9 abesti hauetan. Apustu handia da, disko desberdina da eta ematen du momentuz jaso dugun berotasuna edo jendearen feedbacka momentuz ozuna izan da. Hala ere, disko desberdina da eta pixka beldurra geneukan, hainbeste aldaketa sakon bat egin ostean, ez genekien publikoak nola erantzungo zuen, baina, ni konfiantza daukat abestietan eta momentuz, feedback onak, bai. Taldeak aurkeztu zuen lehenengo abestia Abuela Maitea izan zen. Inigo Etxezarreta abeslariak bere amonari idatzitako abestia da, eta kasu honetan akustikoan egindako lana da. Bestalde Guretzat da diskoaren single nagusia, eta bertan aurki ditzakegu musika estilo berria. Eta azkenean diskoaren kontzeptua, musika herrikoiaren edo kultura herrikoiaren nolabaiteko aldarrikapen bat da. Eta duen garrantzia eman nahi genio nolabait lurraldeari. Horregatik ere kolaborazioak bertakoak izatea gustatu nahi genuen, nolabait. Eta azkenean gaur egun niretzat referente diren musikariekin, esan eta baiezkoa jaso nuen, eta niretzat izugarrizko plazerra eta orea, eta gainera oso aberatsa, gainera horietako abesti batzuk lagundu didate, abestia konposatzen eta esperientzi polita bai. Durangoko azokan izango da taldea, euren sare sozialetan iragarri dutenez, abeslaria 5 egunetan izango da eta taldekideak gehienetan. Horrekin batera, taldeak martxoan hasiko ditu zuzeneko kontzertua. Esan bezala badakizu etenik gabeko zuzenekoa eskainiko duela Amaikak Durangoko azoka egunotan eta mundu zabalean jarraitzeko aukera izango dela Smart TV-ko aplikazioari, webguneko zuzenekoari eta lurreko telebista digitaleko seinaliari esker. Eta horrekin batera, Ahotseneako zuzeneko disko aurkezpenak ere emitituko ditugu egunero zuzenean goizeko 11etan hasita, gaueko 10 bitartean eta gaueko prime timean ere kontzertu esanguratsuenak eskainiko ditugu. Beraz, Ahotsenean zuzenean eta talde
ezagunenen emanaldiak berreskuratuko ditugu gauean. Eta gaurtik hasita, beste askoren artean eta batzuk aipatzearren, Willis Drummond, Ines Ostinaga, Mice, Odei edota Delirium Tremensen kontzertuak izango dira. Hola, tio! Aspaldiko! Berez batu ginean omenaldi horren kontura, eta batu ginean ere ez ginen konsiente hola bukatuko gendula, baina bai, izan zen batu, ensai hau, jo, eta jota gero suposatzen zen bukatzela ere, asuntua, baina taldekide bati azakon kartekua berotzen eta besti praxia sartzen, eta azkenien ere baki non, bai, aurrea, baina, bueno, beste plan baten ez, berri zerten kanta berdinak bakarrik. Inigo Errua esan da, geuke berriz hastia, eta bueno, han hasi ginean pixkat izketan, zela jarraitzu. Egori ere ez da bain dela 35 urtekua, ez da kale hartzen eta ez dugu pikuluak ina hostiaz eta pelotazioak eta kontroladak emanerakoak eta deustuko zubixan hostiaz ez daiz, egori beste bada, dan aldatzen da. Guk ere, gure egori ere zaberdina, ja beste 30 urte gizo dakau. Beste goza batzu pasatu dezu eta beste goza asko bizi izan dezu. Jo lista bat, pixkat kantasarrakin da berriziak bai. Lehen gelitzu bazan Delirium pixkat ondo, jende batek oroimen politxakin baldin badako eta gozia, eta beste batzuk ezagutu ez eta jode guazen ikusta Delirium, pues vamos a dar Delirium, ez? Benetan diozut, zuzek esan dezu, dena itxura da, kanpotik badirudi, barrutik ez ala. Musikarekin jarraituta, datorren urteko urtarrilaren 6an Ertzainak taldeak agur izango du betiko Gasteizen. 2019an Josuk eta Garik Euskal Dunean eta Kafe Antzokian zenbait kontzertu eskaini zituzten, pandemia eten zituen euren planak, eta orain berreskuratu dituzte. Oraindik duzue sarrerak eskuratzeko aukera, 43 euroan, eta beken egingo duten bigarren gaualdirako sarrerak ere badaude erosteko moduan oraindik. 2019an Garik eta Josuk eskaini zituzten kontzertuek izugarrizko eragina izan zuten. Ertzainak taldearen jarraitzaile asko hainbeste urteren ondoren berriz Aitor Menagozen abestu zuten. Pandemiak eten zituen kontzertuak eta orain bueltan daude Gari, Josu eta Txanpin. Orain bai agur esateko, abenduaren 16an eta 17an beken izango dira eta azkeneko emanaldia Gasteizen izango da. Urduri, ez? Gasteizen izan da, urduri ez nuke esango ez. Ez azken finean gure irian gare, eta guretzat importantea da egun horri olako amaiera borobil bat ematea, egitea, gauzatzea, eta horretan sartzen nahi gara gure indar guztiak. Nahi dugu Euskararen festa bat izatea, nahi dugu 80 hamarkadan bizi izandako mugimendu sozial artistiko potente hori baitaren nolabait eskutik ekarri, ez? Egun horretara eta gehien bat partekatzea emozioak danon artean. Hore bat halako erantzuna jasotzea. Ertzainak orain dela 30 urte desagertu zala eta oraindik ere ikustea halako erantzunak nik esango nuke oso positiboa dela ez guretzat, baizik eta euskal kulturarentzat. Kontzertu berezia izango da eta hainbat gonbidatuak izango dira. Besteak beste Mikel Urdangarin, Inigo Etxezarreta eta Oiane Perea. Kontzertua urtarrilaren 6an izango da Gasteizko Mendizabal auzoan karpa klimatizatuta jarriko dute 20.000 pertsonarentzat. Gonbidatuek emango diote hasiera ekitaldiari eta gaueko 10etan Ertzainak taldearen txanda izango da. Ertzainak taldeak izugarrizko laguntza eman ziola eta izugarrizko bultzada eman ziola Euskarari Gasteizen. Sarrerak salgai daude Ertzainak taldearen webgunean. Eta musika zari garela, Euskal talde famatu baten izena, exoplaneta bati jartzea proposatu du Euskal Herriko Unibertsitateko talde batek. Zu eta Gar izendatzea proposatu dute hain zuzen. Exoplaneta bati Su eta Izar bati Gar izen jartza proposatu du EHUko talde batek. Ez da lehenengo aldian nazioarteko astronomia elkarteak izar edo planetei izen jartzeko aukera zabaltzen duela.
2022. Urteko deialdi honetan 20 izar planeta sistema izendatu daitezke, eta hizkuntza gutxituek lehentasuna dute. Hori dela eta Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Planetarioen taldeko kideek Gliese 486 izarrarikar eta bere inguruko Gliese 486b exoplanetari su izenak emateko proposamena egin dute. Aukeratutako izenak suarekin erlazionatuta daude, izarraren eta exoplanetaren temperatura altuak direla eta. Izarra lurretik 26 argi urtetara dagoen nano gorri bada, eta bere gainazal temperatura 3000 zentigrado ingurukoa da. Exoplaneta superlur bero bada eta izarraren inguruan duen biraketa oso hurbila eta azkarra da. Orbitak 2,5 milioi kilometro inguruko erradioa du eta planetak egun eta erdien soilik osatzen du bira. Orbita txiki horrek 430 gradu zentigrado inguruko oreka temperaturara darama, artizarraren azaleko temperaturara gutxi gora bera. Temperatura horrek Gliese 486b bizigarri izatea ekiditen du, baina lurraren antzeko tamaina duten exoplaneten artean egokienetakoa da atmosferaren karakterizaziorako eta barne modelizaziorako. Eta hortik beretzat proposatutako izena, su. Suak babesteaz gain ere egin dezakelako. Euskal mitologian gainera etxeko sua etxeko jenioa da eta mesedeak eskatzen omen zaizkio. Garri izan da bestalde izarrarentzat aukeratutako izena, gori-gori dagoen gasezko bola baita. Oro astronomian oso ohikoa den lan egiteko moduaz ere hitz egiten duen euskal esamolde indartsua ere bada, su eta gar. Eta Durangoko azoka albo batera utzita, baina Durangon bertan berriki izan den beste ekitaldi garrantzitsu bat. Euskalgintzaren Kontseiluak sortu zen egun eta toki berean ospatu du 25. urteurrena Durangon bertan. Ospakizuna berezia izan da, idazkari nagusi karguaren eskualdatzea irudikatzeko ere baliatu dutelako. Idurre Eskizabel EHUko irakasleak hartu du Paul Bilbao 12 urtez bete duen kargua. Eskizabelek adostasuna eta letra larriko politika aldarrikatu ditu, kargu hartzean euskararen bizi berritzea, justiziari eta kohesio sozialari lotutako auzia dela adierazi du, eta aurreratu du bali horiekin bat egiten duten guztiekin ados jartzea izango dela xede. Hizkuntzaren alde egitea da ados jartzea. Kaio saldoak zerua gurutzatzeko ados jartzen direnean bezala. Hori izan zen eretzako kontseilua. Azken batean, gutxi izatetik eta sakabanatuta egotetik, denok metatzea bat eta denok indarrean aurrera joateko kemena eta adore izatea. Eta bide honetik indoa zela erakusten zigun horrek. Eskerrik asko zuetako bakoitzak zeugon kabuz, zeuenetik eta zeuen arloan euskara itsaso zabal bat izan dadin egindako lan eskergagatik. Eta eskerrik asko bereziki orain 25 urte elkarrekin aritzea erabaki zenutelako. Gurasoenariak alaberrarena bere gorputzarena Eta euskal kulturan eta politikan jarduera luzeko gizona izan zen Jake Abe Berri, jendean da nabildu da Bart Miarritzen bere sorterrian Abe Berriri azken agurra emateko. Besteak beste, mundu politikoko zein kulturaleko ordezkariak izan dira bertan. Eredu bat, eta militantea ezin hobea. Esan zuen lehendabizikoa kultura eta artea gizarteai beharrezko zaiola bizitzeko. Eta jakik zabaldu zuen, oilu hori gure Euskal Herrian
Ipar Euskal Herrian behintzat. Abertzale handi bat izan zen, euskal kulturari, euskal gintzari bizia eman ziona. Eta iraunduena, bai Batera plataforman, EH-baien berean, edoen bata aldizkaria ateratzen. Horretan eta galbezai ongi eta katsuki laguntuko dugu azken egondia. Bidea ireki zutenei esker, inen baitugu bidea, inen baitugu bidea. Eta zerezana ematen jarraitzen du azken egunotan Osakidetzan piztutako krisiak. Egunero elkartuko dira esikoak, kargugabetuak berriz integratu arte. Izan ere, aurreko ostiralean erabaki zuen Osakidetzak 2 zuzendari kargugabetzea, eta horien ondotik bata bestearen atzetik etorri dira dimisioak ere. Denek eman dituzte arrazoi berdintzuak dimisioa emateko, desadostasun sakonak Osakidetzaren zuzendari nagusiarekin eta osasun sailarekin. Besteak beste, goitik beherako erabakiak inposatzea egotzi diote osasun sailari eta osasun sare publikoa era diktatorialean kudeatzea. Elkarrizketarako prest agertu da Bingen Zupiria, Jaurlaritzaren bozeramailea, baina adierazi du badirela leku egokiak mintzatzeko hedabideetatik kanpo. Ez da baretu Donostialdeko erakunde sanitarioan piztutako krisia. 3. zerbitzu buruek euren protestei eutsi diete. Goizeko lehen orduan elkarretaratzea egin dute Donostiako ospitale atarian, Osakidetza kargugabetu dituen erietxeko arduradunak berriz erditzatela eskatzeko. Itziar Perez Donostialdeko esiko kudeatzailea eta Idoia Gurrutxaga zuzendari medikoa dira kargugabetuak. Kargugabetze horien ondorio zuzendaritza taldeia osoak dimisioa eman zuen. Horren aurrean Gotzone Sagardi osasun sailburuak agerraldia egin zuen joan den ostiralean esiko zuzendaritza taldea ordezkatzera eramazuten arrazoiak azaltzeko. Erakunde bakoitzak eginkizun zehatz bat du, eta guztien artean jarduketa koordinatua eta solidarioa antolatu behar da. Zuzendaritza taldeen ardura itun hori eraginkor egitea da. Donostialdea eziaren kasuan, partekatzeko zailtasunak direla eta izan diren hainbat gertakarik horrela eskatuta pertsonen aldatzea behar zuen izan. Osasun sailaren erabaki horrek esiko zerbitzu buruen aurrez aurreko gaitzespena ekarri du. Izan ere joan den ostiraletik ari dira Donostia ospitaleko atarian kontzentratzen, asteazken honetan egin duten bezala, eta azken hau izan da elkarretaratze guztien artean jendetsuena. Egoera lehertu zenetik egin den 3. bilkura izan da, eta zerbitzu buruez gain langile asko ere batu dira, erizainak eta hainbat gaixo ere bai. Ospitaleko 150 profesional inguru izan dira protestan. Sakoneko aldaketak behar direla azpimarratu eta egoera bideratzeko eskatu dute zerbitzu buruek, kargugabetzen ondoren izendapen berriek ez dutelako egoera batere konponduko. Testuinguru horretan azken orduetan Eusko Jaurlaritzak elkarrizketarako deia egin du. Elkarrizketa egitarekin badatu zerbitzu buruak, baina esan dute momentu honetan ezin dela hori modu pribatuan egin, Jaurlaritzak egin nahi duen bezala, zubi guztiak hautsi dituelako osasun sailak. Dena dela zehaztu dutenez, oraingoz ez dute Eusko Jaurlaritzaren edota Osakidetzako zuzendaritzaren deiri jaso. Bitartean goizero bilduko dira ordu berean auzia konpondu arte. Gaur arratsaldean bestalde esiko zerbitzu buruek azalpen guztiak emango dituzte. Gipuzkoako sendagileen elkargoaren egoitza nagusen egingo dute agerraldia Donostian, eta han emango dute Donostialdeko ezin izandako gertakari buruzko balorazioa. Eta gizartearen erronka nagusienen artean dugu pertsonen zaintzarena. Testuinguru horretan, Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du, bakardadez aukeratuari aurre egiteko xedearekin. Udaleko ongizate zinegotzia eta zaintzadi proiektuko dinamizatzaileak izan ditugu gurekin, eta horrekin utziko zaituztegu jarraian izango gara bueltan, eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurean izango dugu, Ane Abantzabalegi, Durangoko udaleko herrigintza zinegotzia. Orain arte. Gizartaren erronka nagusien artean dugu pertsonen zaintzarena eta testuinguru honetan Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du bakardade ez hautatuari aurre egin asmoz.
legislatura hontako proiektu garrantzitsuetako bat bai zen zaintzari buelta bat ematia, bai. Hasi ginen zaintzan inguruan hausnartzen, eredu berriak bilatzen, herrian aldetik bazeon kezka bat, udalan aldetik bai, eta orduan bilaka hasi ginen zer nahi genuen, ez? Nola sortu genezaken herria ondo zaindua eoteko sisteman bat, bai? Oso garbi genuen izan behartzula elkarlan bat, herria eta udalan arteko elkarlan bat, eta saretze lan bat sortu behartzela. Hortik abiatuta iritsi ginen zaintzadi proiektura. Zaintzadi proiektua helburu diferente asko betetze ditu. Sentsibilizazio lan bat bada, oia martxan jarri dena. Diagnostiko bat osatu berri da, prebentzio lan bate badago, horre apostua egin da, adintarte batean hastea erabaki zen, nunbaitetik hastearren, orduan 55 urtetik gorako jendeantzako proiektua da, 2 urteko proiektu piloto bada, printzipioz. Adina 55 izatea arrazoietako bat da prebentzio hortan laniteko aukera eukitzea, bai? Eta gero eskuartzea da, eta eskuartzea hitz egiten dugunean, alde batetik dago, udalak berak, administrazioak berak parte hartuko du eta gauza batzuk bere esku geldituko dira, baina garrantzitsua da zaintza hortan herriak ere pertsona horrei aportatu posible dion guztia. Orduan, proiektu honen hildo estrategikotako bat da zaintza sare publiko komunitario horren sorrera. Gizarte asko aldatu da eta gizartean aldaketa hauek dela biztanleriaren zahartzea, piramidea inbertitu inda, emakumearen laneratzea, geroz eta joera individualistagoa ditugu, eta horrek azkenian ekarri du zaintzan krisi batean egotia. Zaintza ereduak leno ziren bezala ez dute funtzionatzen, eta hori batez ere agerian gelditu da pandemia garaian, eta horren ondoriotako bat izan da bakardade ezautatua. Bakardade ezautatua bizitza osoan zehar eta edozeini altzaigu tokatu edo aldugu bizi, eta egia da norbeak barrura biratzen baldin badugu seguraski identifikatuko dugula bakardade ezautatua bizi dugun momenturen bat, baina naiz eta adin tarte guztietan ematen den zerbait den, batez ere adineko pertsonei eragiten die zaintzan krisi honen ondorio dela eta. Orduan, bakardade ezautatua bizitzeak ez du esan nahi mendian isolatuta dago norbaitek bizi behar dunik, ez? Egon gaitezke jende zinguratuta eta bakardade ezautatu bat bizi. Ez momentu batian, zerbaitek ezkatzen bagaitu sarerik ez eukitzea konpartitzeko, edo sarerik baldin badugu ere, igual ez hainbesteko konfiantzaeki norekin elkar banatu, eta horrek azkenean ondorioak ekartzen ditu, ez? Bai norberan osasunian, ongizatian definitiboki. Zaintzadi proiektua fase ezberdinak izan ditu, guantxe bukatu deu diagnostikoakin, azkenian eman digula Oiartzungo herriaren argazkia, eta guain urrengo urratsa izango litzateke esku hartzia, eta bertan bi lan lerro edo egongoia. Batetik egongoa banakako esku hartzia, azkenian dia zaugarritasun bakardade ezautatuan aurkitzen diren pertsonak akonpainamendua eta bestetikan egongoa esku hartze komunitarioa. Betire gogoratuz, bazkenian proiektu honen baldintza edo berezitasuna handiena dela sare komunitarioa, ez? Eta pixkat pertsona hauek birkonektatzea herrian jadanik dauden baliabidekin eta baita ere Baldiberian nahi gehalako pertsona guzti sentsibilizatzen, zaintza krisi honen ondorietako bat izan baita, bakardade ezautatua, ez? Eta azkenean, geoz eta pertsona gehiago bizitzen ari dira, eta hau pixka paliatu eta ekiditeko asmoarekin. Egia da, herrian oso erantzun ona jaso deula, eta hemendikan eskerrak eman nahi ditugu, bai eragilei, bai administrazio publikoai, baita osasun arloari, eta herriak azkenean badakala preokupazio bat eta prestutasun bat parte hartzea, ez? Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurean dakagu Ane Abanzabalegi.
Durangoko udaleko herrigintza zinegotzia da bera, Gordion? Gordion. Beno, Durangoko azoka bueltan da dagoeneko, kulturestan da etorri da berriro ere gurera, eta garrantzitsuena, ez da, ohiko formatuan izango dela aurtengoa. Bai, benetan, nik uste dute danok, Euskal Herritar gehienok, honen esperuen egon gara, gogotsu, ohiko formatu honetara bueltatzeko gogoz, azkenien azokak hori deko, hartu emona. Bertako kaleetatik, landako guneko kaleetatik, Artekale, Barrenkale, Oenkale kaleetatik liburu eta dizkak ikusteko aukera eukitie, Durangon zehar hainbat ekintza da aukera dekozu bertan egoteko, eta hartu eman hori zuzena benetan formatu horretara bueltatzei posgarriz guretzako benetan be. Igertzen zen giroa dagoeneko goizaldean? Bai, igertzen zen, gaur oin goizien atik zabaldutu eta danok dakigun moduen ikasle goiza da. Orduen goizitik autobusen joan etorri nabariz eixen da, eta kalietan be gaztea hotzak entzuten ziren kalietan, benetan be posgarriz, bai. Aurtengoa 57. edizioa, eta berrikuntzaz beterik dator ere aurtengoa, ez da? Esan daiteke kulturek ez duela etenik gurean. Ez, nik uste dut ez eta hori izango neuke euskal sortzaileek edo euskal kultura ez dagoela bere momenturik onenien, baina argi dekogune da horren aldeko bultzadaen bidala eta horren erakusle da 200 lanetik gora aurkeztuko, bederatzireun lanetik gora aurkeztuko diela egun hauetan azokan. Orduen etenik ezteko eta horri untzin bilako. Eta gitarau zabala ere ikusi dugu, 250 kultur jarduera baino gehiago izango direla egunotan Durangon bertan, ez dakit baten nabarmendu dezakezun. Ez, egiz esan ez dakit ez neuke nabarmenduko bapesiet, ze zuk esan duzun moduen egitarau zabala da eta gusto guztizetarako egin dakue. Baina esan barra dago, bestaldean ere kulturzaleak beharrezkoak direla, kultura bestela auspotu ezin izango litzatekelako, horren erakusle argia da, ezta? Durangoko azoka ere, zenolako harrera espero duzue? Ona, nik esango neke ona lehen esan duten moduen, jenti gogotsu dau, orduen ikuste dut Durango egun hauetan jendez lepo egongo dela. Eta besteak beste plateruena ere izango da, ez? Bertan izango dira ekimenak, martxoaren 3an berriro ere berrabiatuko da proiektua, ez? Zenolakoa izan da plateruena berrekiteko prozesu hori? Luzea, ez? Nik uste dut plateruenaren itxierak 2008an itxi zanien Euskal Herri mailan utxune nabaria sortu ebala eta zelan ez guri be Durangarroi utxune hori oso eraginkorra jaku. Orduen, 2021 udalaren esku izetera pasau zanien, makinaria guztien martxan ipini gendun, eta orduen zelan zabaldu erabakitzeko lehenengo eta behin diagnostiko bat burutu gendun, eta diagnostiko horretan 3 helburu agertu ziren, ez? Bata euskalduntzea, Durangarren euskalduntzeko plaza bat izan barzala, gero kultureragileentzako leku bat, eta baita euskal sortzaileentzako plaza bat izan barzala. Esan behar dugu bai, eraberien udalak diagnostiko bat egin ebala, eta paraleloki plateruen eta gero zer dinamikak, sortu zan dinamikak bere bidi eta bere prozesu egin eban eta diagnostiko bat egin ebala. Esan behar dugu, helburuek beretxo egiten ziena, bai batanak eta bai bestienak, eta hortik abiatuta erabaki gendun zelan zabaldu edo ze formatutan izen, ez? Eta hor hartu gendun erabakitze publikotasunaren aldeko eiti, ez? Askotan esan dugu osasungintza publiko eta duin bat gure dugule, eta gupe kultura publiko bat gure dugu eta duine izetie eta horren aldeko apostu eta lana ingo dugu. Orden horregaitik kudeak eta publikoaren aldeko apostu ingo dugu eta udalak kudeatuko dau
plateruena. Hori hemendik aurrerakoa, martxoan aipatu bezala ateak irekiko dituela plateruenak, baina aurretik Durangoko azokan ere egingo direla ekitaldiak, eta esan dugu, 57. edizioa dela aurtengoa Durangoko azokarena. Ez dakit zenolako hausnarketa bideratzen dizun, honek atzera begira, eta igaro den guztiarekin, okerez bagaudelako 3 alditan bakarrik eten delako guztiz azoka, horietako bate pandemian zehar izan dagoa, baina zenolako bidea egin duen, orain arte? Bai, bide luzea eta zaila esan dezakegu eukin jauela, eta baina luzie egin dau eta luzie egingo dau. Azkenien azokak 57. edizio, baina beste horren beste eiteko dekoz, eta gu gogotxu Durango izen daiken plaza eta erakusle lehio hori. Ohiko gunez gain ere izango dira jarduerak Durangoko Arte eta Historia Museoan, ezta? Zenolakoak antolatu dituzue? Bai, aurten Durangoko Arte eta Historia Museoan, bibliotekan eta San Agustinen ekintzak bideratu dira ikasle goize honetara begire, eta Arte eta Historia Museoan esaterako 3 tailerrengo die, ontxe goizien zier, bat egin da, ontxe beste bat egiteko eta beste bat ordu bat bueltan izango da, eta 2 artelan hartuko da beze eredu eta kolas bat engo dabe. Kolas bat engo dabe, orduen artea eta literatura uztartuko dabe, eta ikasle protagonistak izango die eurek kolas horretan. Uste duzu Durangar moduan era desberdin batean bizi dela azoka? Bai. Eta esanik gainera, Durangar eta Durangar zinegotzi desberdin bizi diela. Bai, bitxetan posik, Bitxetan posik eta gogotxu azokaz asko gozatzen duguleko euskal kultur salio gaienok. Baina bai, kasunetan zinegotzi nazen aldetik ardurakin bebai. Zer ematen dio horrelako azoka batek Durango bezalako hiri bati? Bizia, bizipoza eta merkatari eta ostalarizek gogotxu egoten die, azkenin egun hauek jentez gainezka egoten dalako Durango, orduen bizipoza. Dena dene, agian ezagunena bai izango dela, Durangoko azoka kultura ospatzeko bidean egiten duzuenen artean, baina ez da bakarra, ez da? Beste adibide bat jartzearen Korreos eraikina, ez? Zer gertatuko da, honekin kulturetxe bat egingo da, Espainiako aurrekontuetan barne bilduta dagoeneko aurrekontu hori, nola lortu da, nola aldu da onaino? Bilduk Madrilgo parlamentuan erakutsi da, botxa dekola, akordioak lortzeko gaitasune dekola, eta Bilduk herritarrak eta zaurgarrienen dauzen jendi ipintzen daue jomugan, eta hor ikusi dugune da Euskal Herrireko proiektu estrategikoek dienak ipini diela puntuen, eta bertako bat da, Korreos eraikinerako lortu dugun diru laguntza hau. Egizan oso pozik gauz, eta guk aurrelan baten geunken, aurre proiektu bat landuta geunken, eta oin 2023 hasieran proiektua lizitatzeko asmotan gagoz, hainbatik arinen ametsa egi bihurtzeko. Eta zer barne bilduko du kulturetxe horrek? Zenolako antolaketa edo zenolako ekimenak egingo dituzue? Bai, ekimenak egingo dugu, argikuin behar dugune da Durangok kultur espazio gehiago deko zela, adibidez hor dekogu lehen aipatu dugun plateruena martxoaren 3 zabaldu arren, baina hor dekogu. San Agustin kulturgunie dekogu, Arte eta Historia Museue, biblioteka, baina egunerokotasunien kulturretxien behar izan adekon jentien ikusteot asko erabiliko dauela, espazio ugeri sortzeko aukera eta puntu desberdinek eupin deiz esan. Museo ere aipatu duzu, zenolakoa da museoaren bizitarien profila? Ez gaztea. Guztoko jakun gazte gehiago urreratzie, egiz esan bida, baina egiz esan arrakasta lortzen dabil, museoan apostu argize da, ontxe pasan hastien zubi aurreren erakusketa bat inauguratu barri dugu, eta egiz esan arrakasta eukitzen ari da, inaugurazioen jente pilo bat egon zan, eta bizitak idatuek egiten die, eta posik, oso posik. Kostatzen zaila, ez da, gaztei horrelako kultura arlotara jotzea, nahiago dute esaterako agian, kontzertuak edo bestelakoak? Bai, nik askin uste dute museora aurreratzie gehiago kostetan jakiela bestelako kultur
ekitaldi batzuz gozatzeko nahiarekielako. Dena den eta aipatu duzunaren ildotik, ez? Durangoko udalaren zeharlerroa kultura dela argi gelditu da. Ez dakit azken egunotan, azken hilabeteotan egin dituzenen artean zintzuk aipatuko zenituzke? Hombre, nik uste dute kulturaren aldeko apostu zenduen dugule, legegintzaldire sartu ginenetik, hor argi ukin dugu pandemia bat bizi izen dugule sartuta hilabete gutxira, baina horren aldeko apostu egin genuen lehenengo momentutik, ez? Pandemian sartu eta ja geunkezen aurrekontuei buelta bat emon, berraktibazio plan bat atara gendun, hor kulturaren aldeko neurri batzuk hartu gendu zen, hor egin gendu zen pandemian bertan kalera atarazien Pirritx Porrotx eta Marimototx pailasuen mezu batekin, kaliek alaitzera, hor umiei babesa moteko asmoz, gero hortaz aparte berraktibazio planaren barruan sortzaileentzako beka bat atara gendun, hor sortzaile berrizek aukera eukin deizien, Uda Kulturaz Blai programa zein bat eukin gendun, oztopak oztopo, momenturo neurri berriak ataratzen ziren, baina eguneratu eta kulturaren aldeko ekintzak ataratzen gendu zen, jaiak bepin gendu zen tartien, orduen jaien egitaraua bere osotasunen ezin zan ezein, kulturaro programa atara gendun, orduen horbe kulturaren aldeko ekintzak gendu zen, gerora dantzaro programa badekogu, dantzaro hilabetien behin dantza egiteko plaza bat dekogu, eta beste egitasmo bat azpimarratzeko plazara da. Plazara Durangoko elkartiekin egiten dugun ekintza bada, elkarte bakoitzak bere aukera eukin deizen plazara ateratzeko eurek egiten da biena. Batenik gabeko kultur sustapena argi gelditu da. Azken egunotan ere, aurreko astean, hain zuzen Euskaraldiari amaiera eman zitzaion, nolakoa da Durangon Euskararen aldetik, ez? Nolakoa da argazkia? Hombre, nik uste dute euskeran argazkia zoritxarrez, ez dala ona orokorrien Euskal Herri guztien, esan eginkena da Euskara dakitenen kopurua igo egindala, baina erabilera honino ez da horren beste igo. Gehiago igo barko litzeke, hori argi dau, eta nik uste dut horretan administrazioen udaletan gauzen hori toketan jakule horri bultzada bat emotie. Beste gai batzuei helduta ere, trantzizio energetikoa ere hortxe dagoelako, ez da, hainbat erronka planteatzen dituena, eta Durangoko udalak 1100 plaka fotovoltaiko jartzeko proiektua aurkeztu berri duelako, ez da? Zertan datza? Bai, datozen egunetan lizitatuko da proiektu hau, zuk esan dozu moduen, 1100 plaka fotovoltaiko ipiniko duguz, euretariko batzuk zahar berritzen gauzen Eskurdi Jaialai frontoian joango die, beste batzuk landako eskola publikoan, eta beste batzuk gehienak, egiz esan be, landako bi polikiroldegian. Orain arte, ez dakite dagoeneko martxan dauden plaka fotovoltaikoren bat Durangon? Ez, momentuz ez da egon, eta horren aldeko apostu ingo dugu, eta ez da geratuko hor, ez? Horre, ontxe horrek urtengo die, baina datorren urtera begira lezan, edo gaur, ospatzen, Durango kasoko ospatzen da landako gune horretan be, plakak ipiniko dugu, eta horren aldeko apostu ingo dugu. Eta energia hori, zertara bideratuko litzateke? Gehiena guniek berak asetzeko eta soberakin egongo balitze sarera bideratuko litzeke. Autokontsumoaren ildo horretatik, ez? Bai. Eta energiaz ari garela, argi dago, ez? Energiaren prezioak beste eztabaida bat sortu duela azken aldian, Gabonak hemen ere baditugu iaia gainean, eta horixe da zer egin ez Gabonetako argiekin. Durangon zer erabaki duzue horren gainean? Gabonetako argizek badeko guz, piztute dauz, dagoeneko, baina zuk esan dozu moduen danok hartu behar duguz neurrizek eta Durangon be neurrizek hartu duguz eta 25% gutxituko da. Eta lehen adibidez, goizaldeko 3:00 amatatzen bazien argizek aurten ordu batetan amatauko die. Murriztapen txikitxo batzuk egin da, ezta? Bai, hori da. Bestalde baita ere, Durangoko udalak neurgailu propio bat jarri du, herriko airearen kalitatea neurtzeko. Zergaitik egin da autu hori?
Hombre, Durangon beti egon da airen kalitatearen inguruko kezka eta ezin egona. Aurreko legegintzaldian eta jaurlaritza eta aurreko legegintzaldian gobernuan zeudenak eta bai jaurlaritzak ez utzien emoten beharrezko edo beharrezko garrantzerik eta dena ondo zegoela esaten eben, ez? Gu gobernuraldu ginenean lehenengo ikerketa egin zan eta bentzeno piko altuak nabaritu ziren bertan. Jaurlaritzak be ikerketa egin eban eta hori holantzala emo eben emaitzek. Hori holan izien da, guk neurriak hartzeko eskatu izien dut zau jaurlaritzari behin da berriz, baina ez eskoa jaso izien dugu. Orduen guk uste dugu herritarrok eskubideko gule, protokoloak behar dugu zela olako kasuetan, eta hori dela eta lehenengo neurgailu ipini dugu eusko jaurlaritzarenan onduen. Orduen hortik ikusiko dugu zer nolako neurria jasotzen ditugun, eta hori horrela izan da elitzeke bakarra izango sare bat ahalbidetuko geunke eta neurri gehiago emaitza gehiago jaso eta behar besteko protokoloak egin behar badira guk geuk egin jaurlaritzak ez badozkuz egin. Inflazioaren eraginez, etorri da baita ere azken urteko erosa ahalmenaren galera edo prezioen igoera eta herritarren kezka handiena bihurtu da horixe, ez? Ez dakit Durangoko udaletik neurririk hartu den ildo horretan. Guk zergak tasak eta prezio publikoek izosti erabaki dugu. Diputaziotik jasotako errekaudazioa ona izen da eta espero genuna baino gehiago esan be eta fondotik diru gehiago jaso dugu. Horren ondorioz esan duten moduen zergak prezio publikoek eta tasak izosti erabaki dugu. Badakigu horrek udalaren jardunin eragin eukingo duela, baina erabaki hori da eta erabaki horrekin tinko jarrituko dugu. Zenbat denboraz, etenaldi hori? Printzipioz datorren 2023 begira. Beste gai bati helduta, ere Durangon ere barrabotsa sortu zuelako, herri galdeketa egin zelako aurrek urtean, eta trenbidea zegoen lurretan proiektu bate bazegoelako, baina ezezkoa ematea erabaki zuten herritarrek, ez? Ez dakit, hemendik aurrera zein bide jarraituko den? Bidie luzie da, baina bidie martxan dau. Negoziazioak eta horre akordizioek martxan dauz, hor argiukin behar dugune da pandemia erdian inzan galdeketa horretan, 6.000 pertsonek baino gehiagok berba egin ebela, eta hor eurek eza eben aurreko proiektu etzebela gure, aurreko lehendik eguela alde batera utzi eta prozesu parte hartzaile baten bidezko proiektu bat eiti gure zala, orduen hori holan izen da jaurlaritzako garraio eta azpiegitura sailarekin lanien jarri eta gure dana da tren estazio ere mutik aratago izen daiten proiektu, orduen hor gure dugune da berdegune gehiago eta etxebizitza gutxiago eremu horretan, baina etxebizitza publikoen, ero babes ofizialeko etxien lanketa ikie, 240 etxebizitza publiko ipintie, horretaz aparte be San Agustin Hospital Zaharra eta Pinondo etxearekin be lanketa ikie gure da, eta proiektue osotasunien lehen izan duten moduen estaziotik aratago eruti eta horrekin behar dugune dabe trenaren trazatue egokitzeko partida bat dauela, eta partida horretan 950.000 euroko partida dau, eta hor jentiek beber bai eban, eta horrekontu parte hartzaileetan hora geritzan, jentiek trazatu hori berrera itxikitzie gure bala. Eta zein epetan mugitzen gara? Ez tekote zinutzut esan epeseatzik. Ados. Bestalde baita ere Santa Maria Portikoa eraberrituko duzue, 1691 portikoa eta ondare kultural eta historiko nabarmena den, ezta? Bai, gogotxu egiz esan proiektu hori eta obrak hasi daitezan eta mereziteko portu eta itoginik gabeko portiko bat eukiteko. Aipatu gabe ere ezin dugu utzi, aurten Montevideorekin adostu duzuen hitzarmen hori, ez da, elkarlaguntza hitzarmen hori, zer nolako loturak daude Durangoren eta Montevideoren artean?
Hombre, betianik egon izen da lotura, Bruno Maurizio Zabala dekogu horren adibide, eta elkarrizketak pandemia aurretik hasi ziren, baina gero dana etenda gelditu zen, orduan oin elkarrizketak berriro martxan ipini eta lortu gendun bai euren eta bai gure zirrarak eta goguek piztie eta hitzarmena lankidetza edo senidetze hitzarmena sinatu berri dugu, eurek hemen eukin dugu irailien, eta egiz izan oso pozik, azkenien kultura eta turismo elkartruke aberats bat izango da, eurek zelan lan egin daben, eurek zer dekienan, guk hemen zer dekogun, bat abestien gandik ikesteko, eta horretarako mai tekniko bat sortuko da, sortu da, hobeto esan da, baian eta bai hemen, orduen elkarlan aberatsa izango da. Dagoeneko hasi zarete beraz lanean. Bai, hori da, bai. Eta baita ere legealdiaren erdia igarota, ez da, balorazio bat eskatuko dizugu. Balorazio beti positibo, Ez oso ondo, balorazio positibo egiten dugu, gauza asko egin dugu, gauza asko dauz eiteko, argi esan behar da, lehen esan dugun moduen, pandemia bat eukin jogu tartien, gauzak berrera ikien birrixen die, baina beti aurrera begire, eta hori esan dugun moduen, balorazio positibo, gauza asko egin dugu, eiteko beste hainbeste, eta gogotxo. Bane, Abanzabalegi, Durangoko udaleko herrigintza zinegotzia, eskerrik asko, gaurkoan Hamaika Telebistara hurbiltzeagatik. Zuei. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, egunero bezala solasaldiari ekiteko, gaurkoan gurean izango ditugu Alaitzar Gandoña eta Fermi Rubiralta, orain arte. Euskal Herriko elkartasun jaialdirik handienak beste edizio bat ospatuko du azaroaren 17an Atarrabian. Atortxurrok duela 23 urte bi helburu eta konpromiso batekin jaio zen ekimena da. Helburuak euskal preso politiko eta haien senideak pairatzen zuten dispertsioa salatzea eta honek suposatzen zituen gastu ekonomikoei aurre egitea. Konpromiso aldiz, errepresaliatu politikoen gaia behin betiko konponduta egon arte lanean jarraitzea. Hau da, denak etxean eta aske egon arte. Oraindik badalanik baino asko dira 23 urte eta 26 edizio luze horietan emandako pausoak. Eta urtengoan, gertu lelopean ez, gertu horrekin azaldu nahi izan dugu gure helburua, Atortxurroken helburua gertu dagoela, gertu ditugula euskal preso politiko gehienak, eta gertu gaudela, pres gaudela, bideo horri ez, dispertsioaren bideo horri amaiera jartzeko. Aurten alegin berezia egin nahi izan dute eta horren isla da aurkeztu berri duten kartela. Guztiera 17 musikatale eta aularatuko dira, zeinetatik 9 lehen aldiz part hartuko dute Atortxurroken. La Furia, Bulego, Angelus Apatrida, Merina Gris, Segismundo Toxikomano, Odolkiak Ordainetan, Brigadeloko Odei Barroso eta Raimundo Alkanastero. Horiekin batera agurdoinuak ekarriko dituzten edo itzuleran izanen diren taldeak badaude. Nabarmentzeko, eskakeitanen azkenengo kontzertuetako bat izango dela, eta bestetik, hemen Iruñeko Nafarroko El Trono de Judasen itzulera bira txiki horretako geldialdi bat ere Atarrabian izango dela. Eta kartela borobiltzeko Mafalda, Nogen, SAFU, Tremenda Jauria eta DJ Plan B. Azken hau izango da udako ediziotik errepikatu den bakarra, eta arrakasta ikusita ezin utzik egin. Musika eta aldarrikapena uztartzen duen jaialdi berezia dugu Atortxurrok. Euskal preso politikoen dispertsioan aurrepauso asko lortu badira ere oraindik 178 euskal preso politiko daude. Zeinetatik 44 Espainiar eta Frantziar estatuetako espetxeetan daude. Atarrabian abenduaren 17an ospatuko den 27. edizioaren sarrerak dagoeneko salgai daude 25 euroko prezioan.
Durangoko azoka zuzenean 11an azaroaren 7tik 11ara. Hautsenearen disko aurkezpen kontzertuak, azoka telebista saioa, gurean gaur berezia, azoka 24 orduz. Jarraitu telebistan zein sare sozialetan. Hogeigarren mendeko milaka eta milaka errepresaliatuk pairatu behar izan zuten errealitate gordinaren inguruan gehiago jakin nahi baduzue, gerturatu San Telmo museora, bertan Indesirables erakusketa ikusi ahal izango duzue disiplina anitzeko 16 artisten obrekin. Indesirables berez da hitz bat goberno frantsesak erabili zuena 1918, gero nazi garaian bai. Hor pixka kontrolatzeko bertan zeon jende politikoki arriskutsuek ikustezinak eta hola, eta beste hainbat isturi zeuzkebenak. Komisaria da erakusketa honen Pidasolas, eta beak esateu, Indeseables hitz hori, gaur egunin edala oso erabilgarria ez. Ze gaur egunin hainbat indeseable dauzkau berriz egizartien. Eta bat aizpadie hainbat gatazkatatik eta bat aizpat gerra gatazkatatik iesi datorren jende hori ez, Europan hola ikusik daudenak. Ze ikusileik hemen lanak, bat aizpada arte garaikidie, gero lan hauekin batea baite daude gero dokumentu batzuk, bai dila planuek, marrazkisek eta hola, eta gero da baite teori asko edo baite idatzi asko hau dana pixka kontestualizatzeko ez. Erakusketa 4 esparrutan bezala do pixkat esplikatuta ez, baino esparrua bestekin hastea. Eta kronologikorik ere ez da bata bestien atzetik dijuen epe batzutan inde. Ze bai konfliktuek eta bai kontatzean hori dela mende asko lazan, eta gaur egune hola da ez, azkena daukeu Rusia eta Ukrainian arteko gatazkau. Gaur egungo artie, nahazte dugu, 15. mendeko obra bateko reproduzio batzukin, liburu batetik ekarri ditxeunak ez, Biblioteka Nazionalen dauna Madriden, eta hori kontatzea, lehen kontatzen berdine, eta gaur honin gertatzen nahi dana ez, oso antzekue. Ze azken baten da, beak esaten bezala komisariak, gatazka o violentzio indarkeri baten historioa da ez, da indarkeri hori nola erabiltze ben estaduek eta hola, ez hola pentsatu gabe. Baizik eta horrekin kontrol badezela eta horrekin sortzeie gerrak, erbesteak eta hori dana. Dokumentazio honetan esan detena, marrazki hauetan da, batzue die goian oso ezaune dana Desastres de la Guerra o bilduma, San Telmo goindala gutxi erosi duna, 5. argitalpen bat, eta gero Zurikeko artxibo baten dauden kurseko esparruen eontzin presuek eindeko hainbat eta hainbat marrazki oso gorradinak eta 80 bat ekarri diteunak oso bilduma onki garrixe da eta oso berezi zerie. Kaixo, Anabel naiz. Hemenago, 11ko lagunen dei baten zai. Ze nahiko dute oraingoan. Laster jakinen dugu. 3. denboraldia? Bale, bai. Banoa! Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiaz gozatzera. Guazen! Gurero bezala egingo diogu gaurkoan ere solasaldiari, horretarako gaurkoan gurekin ditugu Alaitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Fermi Rubiralta espaldiko parteaz, eguerdion. Mila esker, eguerdion ere. Gaur hasi da, Durangoko azoka ez, 57. edizio hori, hain esperoa izan den egun hori, kulturaren estanda lemapean, ez da? Ikusiko ditugu zenolako irudiak egon diren. Euskal Kulturaren plaza bueltan da betiko formatuan. Durangoko azoka virtuala gogoz baztertu dugu. Liburuak ukitu, diskoak sinatu eta sortzaileekin hitz egin. Horiek dira azokaren ezaugarri nagusienak. Posi gatoz. 2 urteren ondoren aurtengoan Durangoko azokaren estanda
biziko dugulako. Bai, estanda. Euskal kulturaren estanda, sorkuntzaren eta jaiaren estanda. Durango osotik eta Euskal Herri osora zabalduko den estanda. Abenduaren 7an lehertu eta 11 arte iraungo duen estanda. Aurten 57. edizioa ospatzen da eta pandemia aurreko datuetara itzuliko da. Izan ere 258 erakusmai daude. Gainera 953 nobedadea aurkeztuko dira egun hauetan, gehienak liburuak, 700 hain zuzen ere. Berritasun artean, aipagarriena da espazioaren antolaketa. Edizio honetan musikak bere esparru propioa izango du. Musika plaza bertako estandetan QR kodeak izango dira. Bizitariek diskuen karatulaz gain, lan horren abestiak entzuna ahal izango dute. Pixkat, bai musikak, bai kulturak, orokorrean sortarazten digun sensazio hori, ez? Imaginazioarena, ingles ez deitzen den mind-blowing hori, ez? Pelikula bat ikusten duzunean edo... Gainera, 5 egun hauetan, etenik gabeko zuzenekoa eskainiko du Amaikak Durangoko azoka egunetan eta mundu zabalean jarraitzeko aukera izango da Smart TV-ko aplikazioari, webguneko zuzenekoari eta lurreko telebista digitaleko seinaleari esker. Gaueko prime timean kontzertu esanguratsuenak eskainiko ditu Amaikak eta talde ezagunen emanaldiak berreskuratuko dira gaueko prime timean. Hortxe, bueltan Durango azoka gogotzu zen duten? Ni bai batez ere egoteko, ez? Uste dute ekonomikoki beste garaikoak, ez dira porrot bat izan, baina jutea eta elkartzea jendearekin, eta normalean hor topatzen dituzun lagunak ez dira betikoak, ez? Jende guztia hurbiltzen da, eta horre egiten da, elkargunea, euskalgunea eta kulturgunea. Eta gainera esan genuena, platereuna zabaluko dutenez, plan bikaina. Aurten bai, ez, pandemiaren ostean? Bueno, eta badu niretzat beste xarma bat, ez da, gutxienez, guri gustatzen zaigun hori ondino benetako liburu paperean eta edo diskak benetako fisikoan topatzea, horren xarma ere ikustea, naiz eta askotan liburu eta diska errepikatu urtez urte, baina hori da lehenengo xarma, bigarrena da topaketarena, ez da? Eta nik esango nuke ere 3. bat badagoela. Zorionez, momentuz, eta espero dezagun horrela jarraitzeko, euskeraren nagusitasun totala nolabait esateko. Zorionez, hor ere tarte txikia edo ia konturatu gabe erdararen kultura edo bai kultura bai sartu dela, baina ez nagusitasun hori normalean beste 364 egunetan kaleetan batez ere Bilbon jakina ikusten dana, ez da? Epatu duzu, ez da, batzearen berriro ere fizikora bultatzearen xarma hori, ez, departan egongo direlako hainbat eta hainbat kulturgile, diskoak sinatzen edo liburuak sinatzen, ez, horrek ere badu bere xarma. Bai, hurbiltasuna, ez, nik uste dut horrek ere laguntzen duela, eta ikusteko, zuk esan duzuna, ukitzeko hainbat liburu naiz eta gero dirua bakarrik ukitzea bat erosteko, ez, bebai edo agendak eta, ni postalak eta guztiz erosten ditut, ez dakit, nik uste dut postekoa dela. Eta batez ere bebai, ze txikitzu batzuk ez dute uki aukera hori ezagutzeko lako azoka bat, baina benetazko azoka, ez? Baina kulturala, diskak, ez dakit. Nolabait da, euskarazko mundu kulturalaren magia hori. Eta nik uste dut oso importantea dela. Nik azpimarratu nahi nuke ere beste ikuspuntu bat, eta da editorena. Gu normalean betiko arrazoiengatik ezagutzen ditugu editore handiak eta eta horiek babesa normalean ez dute behar, baina badago ere beste mundu hori, editore txikiak beti bere dirua kolokan jartzen dutela bultzatzeko kulturaren zati importante hori, ezta? Eta nolabait lehioa beraientzat ere bada Durangoko azoka. Eta gero bigarren azoka hori dagoena kanpoan, ez? Jende guztia ez dauka, ez dakit nola esan, dirua edo ez dauka izena barruan eukitzeko estan bat, baina gero kanpoan dauzen gauza batzuk dira zoragarriak eta ez dago beste leku bat non topatu aldituzu nahin bat gauza ezberdinak, berriak eta gazteek egindakoak. Nik uste dut oso interesgarria dela. Horregatik estanda, ez da?
SS edo egin dutela aurtengo lema ere, legoke gaizki ideia moduan, hau abenduan egiten denez, egitea beste bat, leku baten, biltzea berriro ere sortzeko aukera, ez da? Bagian ikusiko ditugu aurrerantzean horrelako ekimen gehiago ere, momentuz Durangoko azoka da daukaguna, gaur goizean hasitakoa, jara deurretan lankida izan da bertan, eta berak kontatu digu nondik norakoak. 10 herrietan ateak ireki ditu Durangoko azoka eta ikusten duzuen bezala lehertzear dago. Gaur lehenengo eguna izan da, ikasle goiza izan da. Eta aurreko 2 urteetan ez bezala aurten aurten ikasle goiza berreskuratu du azokak. Eta gazteak eta nerabeak ikusten ditugu batez ere, musukoak eta aforo mugatuak alde batera utzi ditu azokak, eta jendearen ilusioa eta kultur grina berreskuratu du sortzaileen plazak. Hortxe ikusi ditugu ikasleak ze pozik sartu diren Durangoko azokan, lehenak izan direlako primizian Durangoko azoka honetan sartzen ez, zer iruditu zaizu ez, nolako garrantzia duen ez, belaunaldi berrientzat ere euskal kulturgintza sustatzea. Bai, eta ezberdina izatea, dino, nik batez ere aipatuko nukena da hori, alternatibak daudela ez, ez da betiko euskal kulturarekin daukat, ez dakit, dauz gauza, proiektu oso berriak, eta nik uste dut gazteriak olako gauzak ikustea oso garrantzitsua dela. Ze batzutan igual beti lotzen dute euskera betiko gauzekin edo tradizionalki edo dauzenak, eta Durangoko azoka 11.000 aukera daukate, beraiei gustatzen zaien baten bat topatzeko, nahiz eta gero ez erosiz esaten duguna, ez? Ez dago dirurik gauza guztiak erosteko. Olentzero hori eskatzeko. Zer? Hori da, beitu, garai oso da. Olentzero eta Mario Dimingiri eskatzeko. Ian izan duen arrakasta ulertzeko hori izango litzateke kontuan hartzeko faktoretako bat. Hori Gabonetako hurbiltasunak ematen dio aukera handiago bat erosketak egiteko. Askotan egiten dugu. Familian horrela egin dugu beti. Zara edu lotzea bata bestearekin. Ikusi duzu, ikasleke bete dutela Durangoko azokaren lehen ordua horiek, eta askotan ez, esaten dugu, emango diegu ahotza ume aurrei ere, gaurkoan galdetu diegu ea zer iruditzen zaien Durangoko azoka. Euskarako taldekoekin, klaseko Euskarako taldekoekin. Unibertsitatearekin etorri gara, entrevista batzuk egitera. Institutarekin. Ikastolarekin. Ikastola guztiarekin, baina lagunekin. Eta euskaltegirekin etorri naiz, hori, eguna pasatzeko. Ikastetxekin etorrera. Irrotenen dizkera zinaet. Artistak ikustea eta haien diskoak erostea edo ikustea. Ikusi. Zetak, Entol Sarmiento, Esti Márquez. Buelta bat eman eta zerbait ikusten badut gustatzen zaia, pues erosi. Naiz etorri erosteko asmokin, baina zerbait ola ikusten badet, bueno. Bai, nik bai, lehenengo aldia da. Guk etorri gara beti familiakin, eta hori nire lehenengo aldia da lagunekin etortzen naizela. Nirea bai. Nirea ez. Nirea ere bai. Ez lehenengo aldia izan da, baina oso polit. Bai, aurretik etorri naiz, baina hau izango litzateken lehenengo aldia, zeren txikian nintzen. Nire lehenengo aldia da. Ikastetxekin etorrera. Geroari begira, honek izango dira geroko irakurleak bintzat, entzuleak eta batedaki idazleak ero dana.
Kulturzaleak gero ere sortzaile bihurtu daitezkelako, ez da? Noski baiet, nik uste dute edozein motatako sortzaileak, ez? Bakarrik hori idazlan edo liburuak sortzeko, baizik eta musika, antzerkia, nik uste dut hori, ez? Zabaltzen da hori esparru ezberdinetako proiektuak egiteko. Mundu honen aurrean erlazioa duena, adibidez ilustratzaile bikainak ere sortzen direla. Esan nahi dut, badoz liburu batzuk benetan marabilosak dira alde horretatik. Eta diskaren edo musikaren inguruan ez dezagun askoz gehiago ere. Motan guztietako euskal liburuak Durangoko azokan, dizka aurkezpenak baita ere, kontzertuak nola ez, eta hori guztia jarratzeko Hamaika Telebista pistea, esango dizuegu nola ez, etenik gabeko zuzenekoa eskainiko dugu, gaurtik aurrera, Smart TV-ko aplikazioari esker gainera mundu zabalean ikusteko aukera izango duzuela, gogoratu aplikazio hori deskargatu telebistan bertan, eta edonon Hamaika ikusteko aukera izango duzuela, eta bestela webguneko zuzenekoan ere ikusteko aukera dagoela dena, honen berri ez, gitarauaren berri emango digu, gaurkoan Eki Atorrazagasti lankideak, eguerdion Ekine? Kaixo, eguerdion. Bueno, hasi gara, dagoeneko Durangoko azokaren programazio berezi honekin, baina zenolakoa antolatu dugu, egun hauetarako? Bueno, esango dizuegu, Hamaika Telebistak 24 orduko eskaintza bate baduela, prestatuta, Durangoko azokari urtero egin diogun jarraipena urtetik urtera hobetzeko ahalegin horretan, 24 orduko jarraipena eskainiko dizuegula, eta ardatz nagusien artean ahotsenea bere izango dugu, nola ez, zuzeneko musika, eta askoz ere eduki gehiago, baina leire nahi duzu musika galdetu horretarako gaudetan. Musika zuzenean, ez? Kontzertuak zuzenean, eta gero ere errepikapenak egongo direlako, gauetan, eta ez hori bakarrik, sare sozialak ere aipatzekoak direlako, ez? Beste komunikazio puntu bat ere badirelako egunotan, gaur egun, eta bertan ere izango dugulako presentzia. Bai, eta aipatu dizuguna, ardatz garrantzitsuena musika bere izango da, bakizu Hamaika Telebistan musika eskaintza zabala dugula, musika zuzenean saioa Euskal Herrian edo Euskal Komunitate Digitalean bakarra gainera, Euskal Taldeen lehen diska, edo eta Euskal Talde guzti tarte emanan diena urte hauetan, eta laxe segitzen duena, baita bizi musika tarteare, sortzaile eta taldekide musikari ezberdinen mezu, azalpen, aurkezpenekin batera, gaur egun oso ohiko den musika bideoklipe hori tarte emateko, ezta? Edo nola ere, sortzaile ugari izango dira, ez musikariak bakarrik egunotan Durangoko azokan, eta aipatzen genizuen bezalaxe, zuzeneko hori, ahotseneako zuzeneko hori egun osoz eskura izango duzue, horra aipatu nahiko nuke gainera gaur, gaueko 9:30 esate baterako Delirium Tremensek hor dago diska aurkeztuko dela ahotsenean, eta Hamaika Telebistan zuzenean ikusteko aukera izango duzuela, eta Delirium Tremensen aktuazioaren ondorenean, gaurko egunean zehar hautatutako zuzeneko bereziak eskainiko dizkizuegu, beraz, egunotan besteak beste izango ditugu Delirium Tremens bezalaxe, Willis Drummond talde lapurtarra, edo eta Ines Osinaga bere azken lanarekin, gomendatzen dizuet sare sozialetan, dituen arakatzeko oso eskaintza bereziak arrelako, baina horrekin batera talde berriak edo hain ezagunak ez direnak, ezta? Akaso belaunaldi berrientzako Merina Gris ezaguna da, beste askorentzako ez, gobitea luzatzen dizuegu beraz gauero, gaueko prime time horretan, azokaren eguneko aktualitate nagusia bidoko dugu gaueko 10:00, baina 10:00 horretatik aurrera, gauerdia pasa arte, eguneko aktualizio nabarmenduenak eskainiko dizkizuegu. Aurreratzen dizuegu gainera, genero oreka hori bermatu nahi izan dugula, beraz, aipatu ditugu Willis bezalako taldeak, Delirium bezalako izen ezagunak, baina emakume sortzaile tarte berezia eskaina diren nahi dugu, beraz, Sua bezalako taldeak izango ditugu ikusgai, gonbitea luzatzen dizuegu, egunero gaueko tarte horretan, etxean ez bada ere, inguruan proposamen hori luzatzea, eta izan taberna, edo eta bestelako toki ezberdinetan, gutxienik ere egun osoz izango duzuelako ahotseneako zuzenekoa, etengabekoa, goizeko 11:00 gaueko 10:00 bitarte, eta gaueko prime time horretan berriz onenaren berreskurapena.
Beraz, musikaz gozatzeko aukera badaukazue, edozein dela dispositiboa, telebista bera, baina bakizu 11 edozein plataformatatik ikusteko aukera duzuela, beraz, gonbitea horri heltzeko. Hala ere, aipatzen zenuen moduan leire, ez da izango gauza bakarra Ahotseinako zuzenekoa, eta hor, aipatu dugu, ezta? Azokako aktualitatea bilduko dugu egunero gaueko 10etan, eta egunean zehar ere azokari helduko diogu gurean gaur bereziekin, dagoeneko hozkailua oso beteta daukagulako batetik, azokari begira, eta lehenagotik ere euskal kultur industria etenik gabe ari delako lanean, eta bertatik bertara ere gure unitate mobilak eta gurean gaur lantaldeko kideak arituko direlako azokatik bertatik lanean, webuna hornitzen eta baita sare sozialetako zuzenekoak eginez ere. Gonbidapena jasota, ikusentzule guztiei, eta ez hori bakarrik igandean ere zita berezia dagoelako, itzordu berezia hain zuzen ere areto nagusian, Talaian izenekoa, arratsaldeko 4:00 aipatu duzu genero ikuspegia lantzen dugula 11, eta hain zuzen ere emakume digitalen ekarpenaz arituko zarete. Bai, eta aipatu dugun honetan ez da, zehar lerrak badira, 11 telebista digitala ere bada, gaur egun, badakizue, plataforma anitzetan ikusgai den telebista delako, bai zuzenan eta baietan nahieran ere, Smart TV edo telebista digital horietan aplikazio bidez bieratara ikusteko aukera dago globo osoan, Euskal Herritik haratago, muga horiek honezkero gaindituta dauzkagula esan genezake, eta Lurreko telebista digitalaren bidez ere, Arabako edapenarekin, Hego Euskal Herri guztian jarraitzeko aukera badago. Beraz, aintzat hartuta, digitalki garapen hori emana dagoela, eta emakume parte hartze kualitatibo eta kuantitatibo hori ere lerro estrategikoa ere badela 11 telebistaren edabide proiektuaren baitan, bi eduki edo zer lerro horiek gurutzatzea izan da helburua, eta igande honetan emakume digitalok edota euskal eduki edo euskarazko eduki digitalak konsumitzen dituen emakumeen komunitatearen lagin bat da ekarriko duguna. Lagin horretan datuak baditugu batetik, zenorako konsumo ohitura ditugun emakumeok, eta horrekin batera zeintzuk diren erronkak, ez da? Emakume digitalok edota euskal komunitate digitalean aurrera begira, parekidetasun hori eta egoera demokratikoa emakumeontzako ere bermatu ahal izateko, zein den momentu honetan egoera, bai plataforma digitaletan, bestelako sare sozialetan, eta erronkak ere zeintzuk izan behar duten, ez da? Tartean laburra izaten da azokan, arratsaldeko 4:00 egin dugu hitzordua, Talaia gunean, gune nagusian, lehen areto nagusi bezala ezagutzen zena, eta bertan, Mai Motxales, 11 telebistako digitalizazioaren garapen osoaren sustatzailea eta digitalizazioaren arduraduna ariko da, datu batzuk ekarriko dizkigu, eta horrekin batera, hainbat emakume esan dezagun, referentzial, aditu, edo emakume digitaltzat hartu ditzakegunak izango dira, ez? Nola ekarriko ditugu bertara? Digitalki eramango ditugu bertara, eta hainbat galderari erantzunez, besteak beste, Marisa Barrena, wikilaria izango dugu baita ere Estitxu Garai, akademiatik, kulturgintzatik, eta baita akademiatik ere izango dugu Irati Agirre Jauregi, ez dut ondo esango izena, beti aldatu egiten diot, eta horiekin batera, Amaia Ereñaga kazetaria esate baterako, izango dugu Jenny López, kolpez kolpe saioko erredaktorea, sare sozialetako erredaktorea izango dugu baita ere, eta beste hainbat aditu. Ana Galarragaren parte hartzea izango dugu, alor zientifikotik, beraz, nahiko osatutako planteamendua da igandean azokara eraman nahi duguna, lagin bat izango da, ekarpen xume bat izango da, baina 11 telebistak edabide gisa eta telebista gisa aurrera begira egin beharreko urratsak, erronkak, eta besteak beste zenolako sustapena beharko duen azertzera goaz. Besteak beste halako erronkak, gizartearen zerbitzura dauden erronkak, informazio zerbitzuetaz haratago ez,
eduki osasuntsuak, kultura digital osasuntsu bati ekarpena egiteko, azken batean laguntza eta sustapen publikoaren beharra izango duelako, orduan, bide horretan, Amaikaren ekarpena, azokan ere, erakusteko baliatuko dugu igandeko hitzordua, beraz, gonbidatuta zaudete, arratsaldeko 8:00. Ez dut promozio gehiago egingo, baina dagoeneko desente aurreratu dugu. Bai, azken gauza bakarrik, erronkai buruz ere hitz egin duzulako, eta gunotan Amaika Telebistak 24 orduko zuzenekoa eskaintzen ez duen erroka ere ez delako makala, eta hori ere aitortu beharrekoa, aipatu dugu Smart TV aplikazioaren bitartez ez gogorarazi dugu bertatik ere ikusi aldela Amaika Telebista, edonon egonda ez, eta horrek zenolako saltoa suposatu duen Amaika Telebistarentzat ere. Bai, eta jauzi hori erraldoia da, eta pixkanaka probatutzat emango dugun, ez da? Egia da, belaunaldi berriak digitalizatuta datozela, gu edo bintzat ni neroni digitalizatu egin den belaunaldiaren parte naiz, baina telebista digitalizatzen ari denean, Amaikak bere eskaintza areagotzeko erronka du aurrean, proiektu bezala sendotzen segitzeko eta beste 11 urtez aritzeko, eta horretan, gonbitea luzatu noski baietz, Smart Telebista delakoan estrenatzen ari zaretenok, edo egu berriotan, opari gisa jasoko duzuenok, edo oparituko duzuenok, mugikorretan bezala ez da, aplikazioak bilatzeko tresnan sartu, Amaika bilatu, eta aplikazioa deskargatzea besterik ez duzue, pantailan bertan, ez da mobiletarako dispositibo hauetarako aplikazio bat, beraz, gonbitea luzatu bai, noski baietz, mugarik gabe Amaika zuzenan ikusteko eta nahieran ikusteko aukera duzuelako, ez bakarrik albistegi zerbitzuak, sendo eta ornituak dituguna direlarik, baizik eta aurrez egindako gauzak ez da. Aipatu dezakegu oroimen historikoarekin lotuta, egindako serie dokumental osoa ez horren memoria eskuragai dagoela. Nafarroako bailara guztiak ezagutzen segitzeko, Nafarroa eskura dagoela, eta euskaraz ikasten ari den edonori ere erakarri egingo zaiona. Amaika leio ere izango duzu eskura, Slow TV zerbitzuekin erlajatzeko. Eta nola ez, musika zuzenean edo eta musika zuzenean lerrotik egindako saio bereziak, ez? Berri txarrakenak, besteak. Eta nola ez, kolpez kolpe aipatu gabe ez dut utziko, ez da? Kolpez kolperen saioak ere bertan ikusa dituzue, tira, sartuta menua zabala da. Egia da gaur egun kompetentzia ikaragarria dela, 1000 plataforma eta 1000 eduki batera ditugu, tarterik ere ez dugu egunako 24 ordu ditu eta denera ezin dugu iritsi, baina euskaraz ekoitzitako edo eta bertan, komunitatean bertan ekoitzitako eduki tarte ematea, nolabait denon konpromisoaren baitan ere badago, beraz gonbitea luzatuta Amaikarekin konpromiso hartzeko, eta tarte bat eskaintzeko, zuen telebistan edo eta zuen egunerokoan ekarpen osasuntsu bat egiteko eskubete gatozelako. Hori zera, ez bakarrik Durangoko azokan zehar, baizik eta eguneroko lana delako. Ekine, eskerrik asko gurean izatagatik. Zuei, gero arte. Aipatu dugu, ez da? Eskaintza zabal-zabala emango duguna. Bai, kriston aukera ikusten dute hori mugikorran entzuteko musika zuzenean, baina nik orain gogoratu egin dute zelan Durangoko azokara nahiko txikia nintzenean joan nintzenez, ezen aukera ikusteko taldeak zuzenean jotzen, eta ze garrantzitsua den, ze pandemia garaian egon gara horre, bai, musika entzuten, baina zuzenen lehenengo aldian izan zen, mundiala, eta nik uste dut aukera hori ematen dizula, ez? Beste era batera bizitzeko, ez? Bertaratu ezin bazara, edo dena delakoa, eta aipatu bezala hautzeneako kontzertuak zuzenean eskainiko ditugula, esaterako gaur, 9:00 Delirium Tremensena. Hola, tío! Aspaldiko! Berez batu ginean omenaldi horren kontura, eta batu ginean ere ez ginen konsiente hola bukatuko gendula, baina bai, esan zan batu, ensai hau, jo, eta jota gero suposatzen zen bukatzela ere, asuntua, baina taldekide bati azakon kartekua berotzen eta besti brazia sartzen, eta azkenien erbak inon, bai, aurrea, baina, bueno, beste plan baten ez, berri sartzen kanta berdinak bakarrik. Inigon errua esan da, geure berriz hastia, eta bueno,
han hasi ginean pixkat izketan, zela jarraitzu. Egori ere ez da bain dela 35 urtekua. Ez da kale hartzen eta ez dugu pikuluak inan agostiaz eta pelotazuek eta kontroladak emanerakoak eta deusteko zubixan agostiaz ez daiz. Egoria beste bada. Dan aldatzen da. Guk ere, gure egori ere zaberdina, ja beste 30 urte gizo dakau. Beste goza batzu pasate duzu eta beste goza asko bizi izan duzu. Jo lista bat, pixkat kantazarrakin da berrixak bai. Lehen gelitzu bazan delirion pixkat ondo, jende batek oroimen politxakin baldin badako eta gozia, eta beste batzuk ezagutu ez eta jode, guazen ikusta delirion, pues vamos a ver delirion, ez? Benetan diozut, zuzek esan dezu, dena itxura da, kanpotik badirudi, barrutik ez ala. Hortxe, Delirium Tremens, hor dago diska berriekin, Delirium Tremens talde mitikoaren itzulera, eta komentatzen ari ginen, ez? Zenbat eta zenbat taldeari diren itzultzen orain. Bai, ez dakitzen motatako fenomenoa dagoen horren atzetik, zebein ematen du, benetako lehenengo ibilbidea bukatuta, ematen du ez dagoela arrazoi argirik bat bueltatzeko, baina argi dago zerbait dagoela bueltatzeko edo, dakit, magia ere hor egon daiteke. Nostalgia puntu bat eta kriston betekada daudela, ez? Ez dinot olakoetan ertzainak eta hola mueltatzen direnean, jende guztia joaten gara, igual nostalgia puntu bat sentitzen dugulako, eta betiko ahotsak entzutea, ez dakit polit delako. Ez da izango gaur egun horrelako munduan ere basamortu kulturala dagoenik, ez da? Ez da horregaitik izango. Ez dakit nik, ez dut menperatzen nik ziurtatzeko zer gertatzen den, baina ematen du, kanpotik ikusita, egon daitekela horrelako zerbait, galdera bat da, Eta gainera hori, bertsioak daudelako, nik askotan aipatzen dut, guazen inoiz ez dut ikusi, parkatu, baina egia da, gaurko gazteriak ezagutzen dituzte, lehenengo, gure kantak edo gure garaiko kantak, guazenen bertsioetan dauzela, eta jo, bebai, polita daiek eukitzeko aukera bebai, benetazko kanta entzutea, ez? Batzutan esaten, ez da horrela, no, ez da horrela. Baina apur bat garaiz kanpo geratzen direla, badibidez taldeen izenak, ez da? Bere momentuan bazeukan bere arrazoi bat, badibidez Delirium Tremens talde bati jartzea gogorra dela, ez da? Baina garai hartan zera sortu zirenean, agian, arrazoi argi bat bazeukan, ez da? Ez dakit gaur egun horren arrazoia gure gaurko munduarekin bat datorrela, ez dakit zalantzak ditut horren atzetik. Eta kanten letrak, bebai, batzutan azaldu beharko ditugu, batez ere, umeekin zauzenean edo lan, batzutan abesten dituzte gauza batzuk, eta ez dakit ezer dagoen atzean, ez? Eta bebai, garrantzitsua da, memoria historiko hori lantzeko beste tresna bat izan aldiren. Aspaldikoak eta berriak ere, eta eskerrak berriak ere, bizi berritzen ari dela euskal kultura ere, Durangoko azokan egingo dute bate egunotan aipatu bezala, igandera arte. Gaiz aldatuko dugu eta nola ez, Osakidetzako krisiaz ere hitz egingo dugu gaurkoan, azken egunotako izpide nagusia ere izan delako, ez? Gogoratu ostiralean Osakidetzak bi zuzendari kargugabetzea erabaki zuela, eta hortik dimisioak etorri direla bata bestearen atzetik. Gaurtik aurrera hasi dira, Donostiako esian elkarrera taratzeak egiten, ez zuzen ere kargugabetutako horiek berratzea eskatzeko, ikusiko dugu. Ez da baretu Donostialdeko erakunde sanitarioan piztutako krisia. Hirugarren zerbitzu buruek euren protestei eutsi diete. Goizeko lehen orduan elkarretaratzea egin dute Donostiako ospitale atarian, Osakidetza kargugabetu dituen erietxeko arduradunak berriz erditzatela eskatzeko. Itziar Perez Donostialdeko esiko kudeatzailea eta Idoia Gurrutxaga zuzendari medikoa dira kargugabetuak. Kargugabetze horien ondorioz zuzendaritza taldeia osoak dimisioa eman zuen. Horren aurrean Gotzone Sagardi osasun sailburuak agerraldia egin zuen joan den ostiralean esiko zuzendaritza taldea ordezkatzera eramazuten arrazoiak azaltzeko. Erakunde bakoitzak eginkizun zehatz bat du, eta guztien artean jarduketa koordinatua eta solidarioa antolatu behar da. Zuzendaritza taldeen ardura itun hori eraginkor egitea da. Donostialdea esiaren kasuan, partekatzeko zailtasunak direla eta izan diren hainbat gertakarik horrela eskatuta pertsonen aldatzea behar zuen izan.
Osasun sailaren erabaki horrek esiko zerbitzu buruen aurrez aurreko gaitzespena ekarri du. Izan ere joan den ostiraletik ari dira Donostia ospitaleko atarian kontzentratzen, asteazken honetan egin duten bezala, eta azken hau izan da elkarretaratze guztien artean jendetsuena. Egoera lehertu zenetik egin den 3. bilkura izan da, eta zerbitzu buruez gain langile asko ere batu dira, erizainak eta hainbat gaixo ere bai. Ospitaleko 150 profesional inguru izan dira protestan. Sakoneko aldaketak behar direla azpimarratu eta egoera bideratzeko eskatu dute zerbitzu buruek, kargua betzen ondoren izendapen berriek ez dutelako egoera batere konponduko. Testuinguru horretan azken orduetan Eusko Jaurlaritzak elkarrizketarako deia egin du. Elkarrizketa egitarekin badatu zerbitzu buruak, baina esan dute momentu honetan ezin dela hori modu pribatuan egin, Jaurlaritzak egin nahi duen bezala, zubi guztiak hautsi dituelako osasun sailak. Dena dela zehaztu dutenez, oraingoz ez dute Eusko Jaurlaritzaren edota Osakidetzako zuzendaritzaren deiri jaso. Bitartean goizero bilduko dira ordu berean auzia konpondu arte. Gaur arratsaldean bestalde esiko zerbitzu buruek azalpen guztiak emango dituzte. Gipuzkoako sendagileen elkargoaren egoitza nagusian egingo dute agerraldia Donostian, eta han emango dute Donostialdeko ezin izandako gertakari buruzko balorazioa. Entzun berri ditugu, Gotzone Zagardu osasun sailburuak aurreko egunean esan zituenak, gaurkoan ere Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzaren bozeramaileak errepikatu dituenak, ez gertakari kate baten ondoriozko kargugabetzeak izan direla, ez dute azten zenolako gertakariak izan ziren horiek, berrantolaketa hitz egiten dute ere, zuen ustez zer dago guzti honen atzean? Nik uste dut, lehenengo eta behin kezkagarria dela, gero, hau aldez aurretik pentsatutako aldaketak dira, hori argi gelditzen ari da, hainbat esparruetan, ginote osasun gintzan, hainbat kontu mugitzen ari dira, eta badirudi hau osasun krisiaren baino lehen pentsatuta dauz, nik uste dute eredua aldatu nahi dute eta aitzakitzat hartzen osasun krisia aldatzen ari dira. Nik uste dut hori bira bat egongo dela privatizazioaren alde, Samur hemen Bilbon itxi zuten eta ambulantzia zerbitzio municipala, eta orain ikusten ari da zenolako ondorio txarrak ekarri duen, guztiok espero genituenak, bai adituek, bai nik uste dut gizarteok, eta suhiltzailek atera ziren salatzen nola itxaropena luzatu egiten dela, batzutan 40 minututakoak, eta gainera egiten ari dira sanitarioen papera, hemen Deustuko pakena bebai itxi zan, esan zuten aztertuko zuten eta gero berriro zabaltzeko aukera egongo zala, ez da egia, izten dana ez da berriro berreskuratzen. Ikusten ari gara bihotzeko kirurgian gertatzen ari dena, haiek ere lortu dute behintzat eten bat egotea, haiek egiten ariren moduan, elkartaratzen ostiralero, eta hor dauz medikoak, dauz gaixoak, danak aldaketa hauen kontra egiteko. Nik uste dute aldaketa batzuk egiten ari direla, ez dago azalpen gardenik, hori bebai esatekoa da, eta gero nire kezka do, nire zalantza da nork agintzen du. Azkenean instituzioek hartzen ari dira erabaki batzuk, haienak ez direnak, zekero ez dauz atzean azalpen, ez dakit osasun azalpenak edo, mugituko dugu hori bihotzeko kirurgia gurutzetara, baina horren dela gutxi moldaketak egon ziren hor mantentzeko. Orduan, jendea lan egiten dutenak, baita gaixoek, esaten dute hori ez datorkiela bat ere ondo. Orduan, zergatik ematen dira pauso hauek, eta betikoa, azkenean pairatuko ditugunok izango gara gu geu. Orain krisiak eztanda egin duela Donostiako esian, baina hainbat eta hainbat adibidek erakusten dute ez dela soilik Donostiako gauza bat. Nik uste dut arazoa perspektiba baten ikusten badugu azaltzen da, azalaratzen da nondik norakoa, ez da. Nik gogoratzen dut, gutxienez orain 12 urte, hemengo osasun gintzako eredua nolabait miresmen handia sortzen zuela Espainiar estatu osoan. Katalunia aldetik adibidez, edo soilik ikusi behar zen, zemotatako erantzuna zuen ondoko elkarte erkidegoetan bizi ziren pertsonak nola ez zuten galdu nahi adibidez hemengo erresidentzia
izateko gure osasun zerbitzu publikoaren kideak, ezta? Gertatu zen aspaldiko partez, gutxi gora bera Jon Darpon izendatu zutenetik, nire gogoratzen naiz izendatu zutenean, hainbat tokitan agertu zen balema, ezta? Zeran jarri zuten azeriak, oloak zaintzen, ezta? Nolabait privatizazioaren azalaratu egin zen privatizazioaren prozesua. Eta nabarmentzen ari da kontu honetan. Leku hemen kanpoko lekuetan ez bezala genuen benetan zerbitzu publiko lehen esan dudan bezala goi mailakoa eta intzidentzia pribatua askoz txikiagoa zena. Nolabait moldatze prozesuan gaude argi eta garbi. Soilik zuk aipatu dituzun zera kasuak horren ibilbidearen ereduak edo adibideak dira, ezta? Zeran prozesua da osoa privatizazioaren aldekoa. Soilik ikusi behar da Bilbon adibidez zenbat toki pribatuak, osasunaren toki pribatuak zabaldu egin diren aspaldiko partez, eta aldi berean krisia zera osakidetzan, ezta? Eta azken finean, Donostia aldean gertatzen den momentu honetan da kritika horren sortzen dituen arazoak zerbitzu on bat izan alizateko, eta zerbitzu buru horiek seguru erreklamatzen dutena da neurriak izateko bere esku emateko beraiek nahi duten zerbitzu aproposa emateko, eta ez dago bere esku. Gainera, udan bebai, gurutzetako matronak bebai, atera ziren esanez, ezin zutela beraien lana ondo egin, era duin batean egin, ez zeudelako tresnak, ez zeudelako... Hor, arlo horretan lan egiten duten langileek aldarrikatzen ari dira, guztiz kezkatuta daudez azken finean, batez ere lehen gure medikoa zen, ezagutzen gintuen, igual pertsona bakarra, barrutik, igual txikitatik, igual 12 urtetatik aurrera, eta gaur egun aldatzen ari dira, eta medikoek, batez ere lehen arretakoek, esaten dutena da hori, lehen arreta bertan bera gelditzen ari dela, eta indartzen ari direna daira urgentziak eta olakoak, ez? Eta orduan da, eredu aldaketa itzela, eta ez bagara kalera ateratzen, eta ez bagara kapasak hau gelditzeko privatizazioa hor daukago, gaina zuka aipatutakoa. Aldi berean egon da krisialdia, eta IMQ eta eskemen deustun da pasada bat, sortu diren txanbinoi moduan Bilbo batean, eta jendea gainera kezkatzen da, eta esaten du, itxoin egingo dute espezialista batekin egoteko, igual pribatu batera joango naiz, eta nik hori entzutea hainbat pertsonen gandik arraro egiten zait, ze beti defendatu dute publikoa, baina da, ez dakit, ez dago beste... Eta neurri handi batean, horrelako eraikin berriak gure diruaren... Noski baiet. Zera partetik diru publikoaz ari gara. Pandemia garaian, hainbat probak bidaltzen zituzten pribatuetara egitera. Zen, ez dakit zoroa, ez? Hamaika gauza harrigarri zentzu horretan, badauz. Eta gero, hartzea aitzakitzat osasun krisi azkena edo dana dalakoa, hau aspalditik kudeatutako gauza bat da, eta hori argi gelditzen ari da. Eta hori igual da, gu salatu behar duguna, ez jarri aitzakia, hau pentsatuta zen eukaten, eta pentsatu duzue orain da momentu egokiena, hori bermatzeko edo. Ikusiko dugu gai honek zenolako korapioa nola azkatzen den, Bingen Zupiria aipatu duelako, elkarrizketarako prest daudela, baina hori foku mediatikotikat langileek diote hori ezinezkoa dela, bilerak egitea proposatu dituztelako behin eta berriro, baina fruiturik ez dutela eman, ikusiko dugu hemendik aurrera zenolako bide hartzen duen gai honek. Eta atzoko gai bati ere helduko diogu, ez dakite nik futbolzaleak zareten, elaitze badakitzuk ez baina ez dakit nik zerni segitzen duzun futbola. Aitortu behar dut, zatitxoak. Zatitxo bat. Baina badakizu zenolako arrabotsa sortu zuen emaitzak batez ere, baina aurretik ere bazegoen sare sozialetan batez ere arrabotsa, ez? Espainia eta Marokoren arteko futbol partida hori, baina batez ere zenbat eta zenbat mezu arrasista azaneratu diren honen ondotik, ez da? Nik zuke aipatu duzun moduan ez dut futbola jarraitzen, are gutxiago hori mundiala, porque atletik baldin bada, hemengoa izan da, ez dakit, azkenean, zeo zer de, hori, tiratzen du,
baina Katarrean gertatutakoan ikuste duta, plazaratzeaz zen nolako egoeran bizitzen garen, ez? Ez dakita beste adibide bat. Gero hor ikusten da, ez dakit, lehen aipatu genuen ez dakit zein momentuan, hori, Marrokoko arresian gertatu zana dela eta ez dakit zer, hor txalotzen jendea Marrokoko poliziek egin zuten, adalakoa, eta orain nahien kontra juten gara, orduan zer esan nahi du Saharen atletikoa zela, hau ez dakiten arazo politiko bat edo da arrazakeri puntu bat, ez dakit, nik uste dut da lantzekoa, dena den horretaz hitz egiten dugu eta ez da hitz egiten hainbeste Katarrean zenolako apostu egiten duen eskubide, jendearen eskubideak ukatzeko. Orduan ez dakit alde batean edo bestean azkenean komunikabideek jartzen dute fokoa, eta horrein bertan fokoa jarri dute hor. Egia esan da, zuk esan dakoa, sare sozialetan ikustu dut beroketa egon aldez aurretik, orduan gertatu zen batzuk espero zuten edo nahi zuten, ez dakit. Ikusi besterik ez zen nolako polizia dispositibo handiak egin dituzten, hiriburu guztietan. Benetan ere, jarrera horretan ere, gure zurien supremazismoa igertzen dela, horregaitik Espainiaren edo Espainiar zaleen ikuspuntua atzoko emaitza nolabait humiliazio txat hartzen dutela. Zer nola galduko du Espainia Marokoaren kontra, azken finean, kolonia esan dako baten kontra izan dela atzoko galera. Orokorrean esan da, futbola gaur egun, edo aspaldidanik, kirola izatetik hori galdu da, ez dakitzen bat urtetik ona galdutako kontua dela, negozio bat da, baina baditu alde soziologiko eta politiko asko eta asko. Proba nagusia da Euskal Herriari, Hamasik herriari edo Saharauei edo Katalanei utzi ez izana bere selekzio propioa izatea. Beraz, handik hasita eta oso ondo dakite estatu horiek, Marokotik hasita, baina Espainiatik jarraituta ere, zemotatako palanka politikoa, soziologikoa izan daiteke eta mugitzen ditu futbolak atzetik, ezta? Mendebaldeko herrialdeetan masa asko mugitzen den horietako bat da. Eta zentzu horretan, nik uste dut aztertu behar dela atzokoa ere, ezta? Nik emango dut tontakeri bat, baina da Eurovision antzeko zerbait, azkenean da azpijoko politiko bat dagoela horrean nork irabaziko duen eta nork ez, eta zenolako sentimenduak sortarazi alduen bat edo bestea irabaztea. Ez, gauza soziologikoa dela, solik aipatu behar da, zemotatako jarrera duten batzuek edo besteek, adibidez Espainiako selekzio arduradunaren aurrean, ez da, adibide moduan. Espainiartasunaz hitz egiten ari garela, atzokoan argi gelditu zena handi batean, atzo gainera ere izan zen Espainiar Konstituzioaren egun hori, ekitaldi handia, ordezkari politikoekin, eta berriro ere Sánchezen aurkako irainak eta dimisio eskaerak, oposizio eskuindarraren aldetik, handi batean sedizio delituaren erreformagatik. Ez dakintzuk nola ikusten ari zaren gaia, zer lortu nahi den, erreforma honen ondotik, desadostasunak ere sortu direlako Katalunian bertan. Junts per Kataluniak eta Asamblea Nazional Katalanak eta hainbat lagun kaleak hartu zituztelako atzokoan ere, hain zuzen ere reforma horren kontra, ez da? Bai, horretan ere, horren eztabaida sartu behar da gaur egun Kataluniako batez ere mugimendu independentistaren barruan dagoen zatiketaren barruan. Bestela ez da askorik ulertzen edo ia ezer, ez da. Batzuek uste dute sedizio erreforma aurrera pasu bat dela, negoziazio mailan lortutako aurrera pausu bat da, eta neurri handi batean horrela da. Baina beste batzuek diote, honekin batera, sedizioarekin batera, sartu egin da beste erreforma bat. Eta honen bitartez, egokitzen dala ere beste jarrera, adibidez, desobedientzia zibilaren aurreko tresna judizialak horren kontra jotzeko sartu egin direla. Eta nola baitere egia da. Espainiak kanpoko
epaiketen aurrean izan duen arazo nagusia izan dela, hemengo justizia edo hemengo legeria ez dago bat ere egokituta Europarekin zera eskatzen diren delituekin, adibidez, sedizioa izan da adibide nagusia zelan. Ez dago Europako beste herrialderik zein sedizioa zigortzen duenik, Espainian ez bezala, adibidez. Eta alde batetik, bere momentuan Martxenak hori urriaren bateko arduradun nagusiak epaitu zuena, eskatzen zuen beste tresna egokiagoak erreprimitzeko argi dago, horrelako delituen aurrean, eta hori ere guri dagokigu ere, nolabait, desobedientzia zibilaren aurrean tresna judizial bat izateko, erreprimitzeko azken finean. Eta hori dela eta atzo ANC-ek manifestatu edo manifestazioa atara zuen kalera. Esan behar da ere, ANC-ek atara zituen eta nahiko arrakastatxoa izan zen, atzoko manifestazioa, baina adibidez Omnium Kultural normalean ados egondana manifestazioaren alde ANC-rekin, ez zuen alde egin zuen manifestazio horrekin eta kontrako jarrera ere azaldu zuen horrelako dikotomia, sedizioa sedizioaren arteko dikotomia aipatuta. Bai, egia da, sedizio delitua bera aipatu duzu, Europan bakanetakoa izan dela Espainiar estatukoa eta Europatik bertatik zegoen, mezu bat horrekin amaitzeko, baina noski zer gertatzen da, desordena publiko larriak sartuko dira orain sedizio delituaren ordez. Zer gertatuko da orain mugimendu sozialekin, mugimendu independendistarekin, mobilizazioekin, hori da galdera nagusinetako bat ere, Mousalegea ere bertan dagoelako tartean. Bai, berak aipatutakoa, nik uste dute hori aurrabutzen baldin bada izango da batez ere zigortzeko, erresteko zigorra edo represioa erresteko, eta ez da bakarrik independentisten aurka joko, baizik eta hainbat adierazpen askatasunaren kontrako hori salatzeko edo analakoa. Nik uste dut guzti hori interesatzen zaiguna da, hori gardentasun bat egotea olako arautegietan egiterakoan, eta guztiok batera ateratzea kalera, ez da arazo batzuentzako, baizik eta guztiontzako izango da, behintzat epe luzera. Dena dezarat handia dago, gai honen inguruan, beste askorekin ere, ez dakit herritarren gana heldu den mugina. Gauza hauek betiko legez, ez da, interesa dutenentzako bai, interesa dutenentzako ez hau, ez ezer. Baina, bueno, nik bai azpimarratu nahi nuke orain arteko diferentzia, badibidez, 2017ko urriaren batean ikusi zena, desobedientzia zibila, zu baldin bazeuden hor boskatzeko tokian, erresistentzia argia azaltzen ez zenuen bitartean, hori esen delitua izan da. Eta bai, agertzen direnean, indar represiboak, horren kontra zerbait azaltzen zuenean. Gaur egun aldatzen bada kontua soilikor agertzearen, hau da, okupatzearen soilik eraikin publiko bat, hori delitua izango da hemendik aurrera. Horregaitik importantea da arautu nahi den aldaketa hori. Hori da aldaketa muineko. Bai, etxe bizitzaren aldeko mugimenduak ere ohartarazi du, beraiek egiten duten protesta moldea kolokan dagoela horrelako eraldaketa batekin, zigorrak ere ekarriko lituzkelako egiten dituzten ekintzek. Gainera, gaur egun kaleratzeak iaia egunero dauzen leku ezberdinetan, eta nik uste dute izango direla lehenengo adibidea edo froga egingo dutela haiekin batera, ez? Desjabetzaren mugimenduan oso argia da, adibidez zer egiten da, eraikin baten egoten da, ekiditeko pertsona bat kaleratzea, ez da, gaur egun edo sortu nahi den erreforma honen bidez hori ja berez delitua izango da. Baina ikusten da, helburu bat dagoela, ez? Mugimendu guzti horiek edo protesta, hobeto esan da, orokorrean mugatzeko. Eta azken finean teorian gaude Espainiako gobernu progresistaren momentuan. Eta Mousalegea oraindik ere erreforma itxaroten ari gara, Baina atzoko eguna oso deigarria da, gogoratzen badugu 1978an konstituzioa aprobatu zenean, ze indarrak egon ziren alde eta ze indarrak egon ziren kontra. Adibidez, Madrilen, guztiz konstituzionarzaleak zirenak,
Alderdi Popularra, bere momentuan, bere aintzindaria Alianza Popular, abstenitu egin zen, adibidez, kontra boskatu, edo zuen deitu alde boskatzeko. Katalunian ere gogoratu behar da, hemen ez bezala, nagusitasuna handiz aprobatu egin zuen gaurko konstituzioa, eta ni ziur nago atzo konstituzioaren kontra azaldu zirenak Bartzelonako kaleetan bere momentuan horren alde boskatu zutela. Baina, bueno, erderaz esaten den moduan, rectificares de sabios y de sabias, agian izango da horregetik. Hortxe, gelditzen da hausnarketa hori ere. Eskerrik asko gaurkoan beste behin gurean izateagatik, Alaitz Argandoña eta Fermi Rubiralta, horrengora arte, eta ordubietatik aurrera, eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidaren eskutik ondizan. Durangoko azoka, zuzenean 11an, azaroaren 7tik 11ara. Hautsenearen disko aurkezpen kontzertuak, azoka telebista saioa, gurean gaur berezia, azoka 24 orduz. Jarraitu telebistan zein sare sozialetan. Kaixo, gaur Donostia eta Iruña lotzen dituen A15 errepidea hartu dugu. Eta nora goaz? Araitz bailaran kokaturik dauden